Kaixo, gaur bapatean gogoratu dut aurreko egun batean esan nizuela Anboto mendiko historia kontatuko nizuela, ezta? Hona hemen historiori. Abadiño herria ezagutzen duzue? Bai, ez. Herri hau, Abadiño izenekoa, Bizkaian dago. Anbotoko mendi magalean. Handik ederrak ikusten dira mendiak. Eta Abadiñon ere dorretxe ederra dago. Muntzaratz izenekoa. Beitu, hau da. Eta orain istorioa. Aintzinean, orain dela urteak eta urteak, Muntzaratz dorretxe horretara Nafarroko familia bat heldu zen. Jauntxoak ziren eta poteretsuak. Eta bertan geratu ziren bizi izaten, dorretxean. Hauek baziren ama, aita eta bi seme-alabak. Nagusiak, neskak, Mariurrika zuen izena, eta txikiak Ibon. Oso pozik bizi zirenan Muntzaratzen, eta herrian eta inguru osoan oso estimatuak ziren. Nagusiak egiten joan ziren heinean, gurasoak hasi ziren pentsatzen nori utzi oinordetza, herentzia, hau da, etxea, lurrak, beraien aberastasun osoa. Eta Mariurrika nagusia izan arren, Iboni ustea erabaki zuten. Mariurrika asko haserratu zen. Nagusia izan da, berak pentsatzen zuen, berari tokatu behar zitzaizkiola ondasun eta propietate guztiak, eta ez bere nebari. Hain haserre zegoenez, egun batean erabaki zuen bere neba mendira eramatea, sukalde eta tximiniarako egurra behar zutelaren aitzakiarekin. Egurra batzen ibili ziren, eta amaitu zutenean Mariurrikek proposatu zion tontorrera igotzea. Ibon poz-pozi joan zen berarekin. Goian zeudela, tontorrean, ertzera hurbiltzeko esan zion Iboni, eta hara joan zenean, zaz! Bultza egin zion, eta bota egin zuen mendipuntatik bera. Mariurrikak egin zuen, amorruak bultzatuta, baina egin eta gero konturatu zen eta ai ama, zer egin dut, eta orain ezinaz bueltatu etxera. Nola bueltatuko naiz etxera gurasoei eta familiakoei esaten nire neba bota dudala mendipuntatik eta orain hilda dagoela? Baina berak bazekien egin behar zuela, eta etxera bueltatu zen. Gurasoek nebari buruz galdetzean, berak han bota, errepikatzen zuen behin eta berriro. Mariurrika, guztiz damututa, mendi horretara joan zen, eta han geratu zen kobazulo batean bizitzen. Mendi horretako eta Durangaldeko dama bihurtu zen. Jendeak istorioa ezagutu zuen, eta Mariurrikak han bota errepikatzen zuela jakitean, Anboto izenarekin izendatu zuen mendia. Anboto mendia. Eta Mariurrika, kobazuloan biziarren, biztanle guztiei, herritar guztiei laguntzen eman zuen bere bizitza. Ikasi zuen landareak erabiltzen jendea sendatzeko, ustak zelan hobetu,
jendea babestu egin zuen, eta Mariurrika, Anbotoko Mariurrika, Anbotoko Mari bihurtu zen. Eta sinestu ala ez sinestu, hau da niri kontatu zidaten istorioa. Eta kontatu zidaten moduan, azaldu dizuet zuei. Anbotoko Mariren istorioa.